guztiok eta ongi etorriak Hezkuntza eta Kirol Fakultatearen aurkezpenera. Fakultateak bi eraikin ditu, Hezkuntza eta Kirola bere izenak dioen bezala, eta orain hezkuntzari dagokion aurkezpenari ekingo diogu. Hasteko eta testuinguru egokia eskaintzeko, aipatu behar dugu 2020-2021 garren ikasturtea, dakizuen bezala ez dela ikasturte erraza izan, ezohiko ikasturte bat izan da, eta ziur aski oraindik ere 2021-2022 garren ikasturtea horrelakoa izango da, naiz eta espero dezagun dexente hobeto egotea. Hala ere, egokitzapen garaia da, eta oraindik ere beharrezkoak diren egokitzapenak egin beharko dira, eta alde horretatik garbi esan behar dugu, lan egin dugula gure ikaslei, ahalik eta arreta egokiena eta atentzio egokiena eskaintzeko. Testuinguru hau emanda, lehenik eta behin aipatu behar dugu ze gradu ditugun fakultatean hezkuntza graduak zeintzuk diren. Bi gradu dira eskaintzen ditugunak, haur hezkuntza eta lehen hezkuntza. Lehen hezkuntza eskaintzen da euskeraz eta hirueleduna. Hasteko, uste dugu hemendik hasi behar dugula, diferentzia garrantzitsua da, eta aurrengo ikasleek beren erabakia hartzeko garaian, bere etorkizunari begirako erabakia hartzeko garaian, garbi eduki beharko lukete edo garbi eduki beharko duzue, ze adin tartean nahiago duzuen lan egitea, ezta? Haur hezkuntza graduak, hor agertzen den bezala, 0-6 urte bitarteko umeei arreta eskainiko lieke, eta lehen hezkuntza graduak, ordea, 6-12 urteko umeei arreta eskainiko lieke. Horren adintarte horien espezializazioa landuko litzateke gradu horietako bakoitzean. Aipatu dugun bezala, lehen hezkuntzan bereizten da euskeraz egin daitekeen gradua eta hirueleduna. Gero ikusiko dugu zeintzuk diren hirueledunari dagozkion hizkuntza ehunekoak. Baina berriz diogu garrantzitsua dela abiapuntu hau kontuan hartzea eta etorkizuneko ikasle bakoitzak, zuetako bakoitzak pentsatzea non ikus dezakeen bere burua erosoago edo egokiago. Zenbat plaza eskaintzen dira? Sartzeko nota zein da? Galdera garrantzitsuak, ziur aski momentu hontan buruan dituzuen galderak. Haur hezkuntza graduan 110 plaza eskainiko ditugu, hurrengo urteari begira, eta lehen hezkuntzan 140 plaza guztira, baina bereiztuta agertzen den bezala, hirueledunean 30 plaza eskainiko dira eta euskeraz egin ahal izateko 110 plaza eskainiko dira. Horrek logikoa denez, alde txiki batzu, baina aldeak erakusten ditu sarrera notei dagokienez. Hemen ditugun notak orientatiboak dira, naiz eta egia esan urtez urte ez diren gehiegi aldatzen, ez? Haur hezkuntzan sarrera nota orientatiboa 8,1 da, 14 punturen gainean, kontuan hartu behar da, eta lehen hezkuntzako kasuan euskeraz 8,7 eta hirueledunean 9,2. Logikoa da nota altuagoa izatea, ze ikusten duzuen bezala plaza gutxiago eskaintzen dira, eta horrek igo egiten du sarrera nota hori, ez? Hortik dator arrazoia edo azalpena. Beraz, laburbilduz, 110 plaza haur hezkuntzan eta 140 plaza lehen hezkuntzan. Zuetako bakoitzak burua kokatzeko eta jakiteko zeintzuk diren eskaintzak. Hau ere oso garrantzitsua da, kontuan hartzea, 2021-2022 garren ikasturteari begira, hezkuntza graduetan matrikulatu ahal izateko ezinbestekoa izango dela euskerazko B2 maila akreditatzea. Horrek esan nahi du, hau akreditatu ezean, ezin izango zaretela matrikulatu hezkuntza graduetan. Orduan oso garrantzitsua da abiapuntu hau kontuan hartzea. Egia esan 2020-2021 ikasturtean, hau da, aurten,
ja martxan jarri nahi genuen, baina bueno, COVID egoerak honetan ere bertan bera utzi zuen asmoa. Baina oso kontuan hartu, hurrengo ikasturteari begira, oso beharrezkoa izango dela, erabat beharrezkoa izango dela maila hau akreditatzea. Bueno, hemen ikus ditzakegu gure graduen ikuspegi grafikoak, ez? Haur hezkuntzari dagokion grafikoak kasu hontan, eta ondorengo diapositibetan lehen hezkuntzari dagozkionak agertuko zaizkigu. Bueno, modu laburrean aipatzeko, erreferentzia egingo diogu, erdian dagoen espiral honi, koloretako espiral honi. Koloretako gezi bakoitza lotzen da modulo batekin. Guk moduloa deitzen diogu irakasgaien bildumari. Modulo bakoitzean eskaintzen dira 5 irakasgai, eta irakasgai horiek dira gauzatu behar direnak, ikasi behar direnak, 4 hileko bakoitzean. Horrek esan nahi du, lehen mailan, hor ikusten duzue gezi urdina eta gezi berdea, 2 gezi horiek osatuko lukete lehen maila. Bigarren mailan ere 2 modulo, gorria eta morea. Hirugarren mailan ikasturte osoko irakasgaiak dira, eta horrek esan nahi du modulo bakarra dagoela, eta 4. mailan, titulua lortzeari begira, agertuko lirateke minorrak edo espezializazioak. Ondoren, espezializazio horiei erreferentzia egingo diegu. Minorraz gain, azken urratsa titulua eskuratu ahal izateko, gradu amaierako lana da, TFG delakoa, eta hori urrats beharrezkoa da, titulua eskuratu ahal izateko. Modulo ez gain, garrantzitsua da aipatzea praktikumak hezkuntza graduetan daukan garrantzia, daukan pisua, ezta? Ikusten den bezala, badaude graduan zehar 3 praktikum, praktikum 1, praktikum 2 eta praktikum 3. Praktikum 1 egiten da 2. mailan, praktikum 2 3. mailan, eta 4. mailan praktikum 3. Eta modu progresiboan egiten dira praktikum horiek. Hau da, gero eta aste gehiago pasatzen da praktikum horietako bakoitzean, ondoren ikusiko dugun bezala. Baina garrantzitsua da geratzea ideia horrekin. Modulo egitura dugula hezkuntza graduetan, eta praktikumak zalantzarik gabe hartzen duela oso pisu adierazgarria gure graduetan. Hemen ikusten dugu lehen hezkuntzari dagokion grafikoa, eta hurrengo diapositiban lehen hezkuntza 3 eledunari dagokion grafikoa. Komunak antzekoak dira, bere espezifikotasunak badituzte, baina oro har ikusten duzu mantentzen dela grafikoaren egitura. Titularen edo titulazioen alderdi adierazgarri batzuk, aipatu ditugunak bereziki berriz ere kontuan hartu beharrekoak, ez? Modulo planteamendua oso garrantzitsua da, modulo planteamendu honek gehien bat koordinazioa dakar gure tituluetan, eta koordinazio hori nabaritzen da gradu osoan zehar irakasgaien artean eta irakasleen artean. Eta praktikuma. Praktikuma, aipatu dugun bezala, modu progresiboan planteatuta dagoena. Praktikuma da, ikastegietan, hezkuntza ikastegietan, gauzatzen diren garaiak, eta garai horiek ikastegietan egiten bitartean, fakultatean ez zenukete klaserik edukiko. Hau da, zuen esperientzia guztia zentratuko litzateke ikastegietan. Lehen hezkuntza 3 eleduna. Dagoeneko aipatu dugu, lehen hezkuntzan aukera dagoela euskeraz edo 3 eleduna egiteko, eta hemen ikusten ditugu ehunekoak. 3 eledunean, 60% izango litzateke euskeraz, 20% gaztelaniaz, eta 20% ingelesez. Orduan, hau da, 3 eleduna ordezkatzen duen hizkuntza ehunekoen panoramika. Aipamen profesionalizatzaileak. Lehen aipatu ditugu minorrak. Minorrak edo aipamenak, aipatu dugun bezala 4. mailan egiten edo gauzatzen direnak, eta, horien artean, badaude batzuk profesionalizatzaileak direnak. Zer esan nahi du profesionalizatzaile izateak? Esan nahi du
beren zerrenda propioak dituztela lan merkatura ateratzeko momentuan. Hau da, hezkuntza delegaritzan apuntatzen zareten momentuan, hemen agertzen diren minorrak edo aipamen hauek badituzte beren zerrenda propioak. Ikusten duzuen bezala, hor agertzen dira heziketa fisikoa, atzerriko hizkuntza, musika hezkuntza eta hezkuntza berezia. Hauek dira eskaintzen diren aipamen profesionalizatzaileak, baina kontuan hartuta 3 hezkuntza fakultatez hitz egiten ari garela. Hau da, Bilboko Hezkuntza Fakultatea, Hezkuntza Filosofia eta Antropologia Fakultatea Donostian kokatuta dagoena, eta gurea Hezkuntza eta Kirol Fakultatea. Gure kasuan, Hezkuntza eta Kirol Fakultatean Gasteizen eskaintzen dugun aipamen profesionalizatzaile bakarra da heziketa fisikoa, bai? Baina interesgarria da kontuan hartzea, Bilbon, Donostian zeintzuk eskaintzen diren. Zergatik? Ze 4. mailan egon daiteke eduki dezakezu aukera, hauetako bat ere egin ahal izateko. Gero aipatuko dugu kontu hau. Baina oso garrantzitsua da hor agertzen den oharra. Guztiz gomendagarria da, gomendagarri hitza azpimarratu nahi dugu, ez da logikoa denez, ez da derrigorrezkoa, baina oso gomendagarria da zuen interesekoa izan daiteke minorra eskaintzen duen ikastegian matrikulatzea. Hori da gure gomendioa. Horrek esan nahi du, norbaitek momentu hontan esaten badigu guri bere asmoa dela hezkuntza berezia egitea, gure gomendioa zintzo izango litzateke Donostian matrikulatzea. Aukera gehiago edukiko duelako, hasieratik matrikulatuta egonda Donostian. Egia da, beste kasuetan, Bilbon edo Gasteizen matrikulatuta egonda, eskatu daitekeela trasladoa, badago aukeraren bat, baina aukera horiek murritzagoak dira, zailagoak dira. Bai, orduan, oso kontuan hartu hemen agertzen den gomendioa. Eta hemen aipatu dugun galdera. Orduan, ez dago aukerarik beste fakultate bateko minorra egiteko? Bai, badago aukera bat da leku aldatzea edo traslado de expediente deitzen dena, edo, momentu hontan 3 hezkuntza fakultateen arteko akordioa. Momentu hontan 3 hezkuntza fakultateen artean adostuta dugu, plaza batzuk gordetzea, plaza batzuk erreserbatzea, Donostia eta Bilboko ikasleentzat. Donostian eta Bilbon ikasten ari diren ikasleentzat. Gure kasuan, heziketa fisikoaren minorrean, aipamenean, 5 plaza gordeko genituzke, Bilboko eta Donostiako ikasleentzat. Hau egia esan urtero errebisaten da, eta gure asmoa da, gero eta plaza gehiago eskaintzea. Gasteizko ikasleek ere aukera edukitzeko atzerriko hizkuntza edo musika hezkuntza egiteko edo ikasteko. Oso akordio interesgarria da, eta honen aldeko apostua egin nahi dugu 3 fakultateok. Lekualdatzea bada aukera bat, beste minor bat egin ahal izateko, baina aukera hau ez da oso erraza edo inkluso baldintzak betetzeak ez du bermatzen lekualdatzea lortuko denik. Zeintzuk dira baldintzak? Lehen maila osoa edo 60 kreditu gaindituta edukitzea eta suspensorik gabeko espedientea izatea. Baina hala ere horrek ez du bermatzen lekualdatzea lortuko denik. Hori oso garrantzitsua da, hori oso kontuan hartu behar da. Lekualdatzeak beti daude ikastegien esku, eta are gehiago edo hobeto esanda ikastegietako dekanotza taldeen esku. Orduan oso kontuan hartu, lekualdatzea lortzea batzuetan ez dela erraza. Horre egon daitezke kasuistika edo faktore ezberdinak, fakultate bat eraman dezaketenak lekualdatze gehiago edo gutxiago onartzea. Graduen antolaketa. Egia esan, hemen ikusten dugu, lehen ikusi ditugu espiralak edo ikuspegi grafikoak, hemen ikusten dugu informazioa beste era batean antolatuta. Lehen, 2. eta 3. ikasmailetan, hor gehien bat lantzen da, deitzen dena prestakuntza psikosoziopedagogikoa, hau da, lehen maila, adibidez,
ez nahiko teorikoa da. Horre, bueno, pues agertzen da hezkuntzaren teoria eta historia, hezkuntzaren psikologia, hezkuntzaren soziologia, gehien bat oinarri teorikoa erakusten duten irakasgaiak. Eta bigarren mailatik aurrera, eta gehien bat hirugarren mailan, ja agertzen dira, urdinez agertzen den edo markatzen den kuadro horretan, arlo espezifiko eta didaktikak. Eta hoiez gain, aipatu dugun bezala, praktikum bia eta praktikum bata, hobeto esan da, bigarren mailan eta praktikum bia hirugarren mailan. Eta ondoren, ja pasako ginateke oso adierazgarria den laugarren mailara, laugarren ikasmaila. Horretan, berriz diogu, hor agertzen dira minorrak, gero ikusiko dugu, orain arte aipatu dugu minor profesionalizatzailea, baina egia da badaudela beste batzuk, profesionalizatzaileak ez direnak, eta laugarren mailan aipatu dugun bezala praktikun 3 eta gradua amaierako lana. Zeintzuk dira minor ez profesionalizatzaileak edo, hautazkotasuna, zein da hautazkotasuna laugarren mailan. Lehen hezkuntzan, hor ezkerraldean, guztiz ezkerraldean ikusten duzue minor profesionalizatzailea, gorputz hezkuntza, eta aurrezkuntzako graduak ere dauka bere minor propio bat. Baina hau ez da profesionalizatzailea. Hau da, minor prestatzaile bat, baina ez da profesionalizatzaile bat. Hori da dramatizazioaren bidezko adierazpena eta komunikazioa. Hau, bakarrik aurrezkuntza gradua eginez gero, aukeratu daiteke laugarren mailan. Eta gero baditugu beste 2 minor, komunak direnak lehen hezkuntzan eta aurrezkuntzan. 2 minor horiek dira kulturarteko hezkuntza eta irakurtzaletasuna eta bibliotekak. Esan nahi du, ikasle batek, zuetako batek, aurrezkuntza ikasi badu, aukeratu dezakeela kulturarteko hezkuntza edo irakurtzaletasuna, eta lehen hezkuntza ikasi badu, gauza bera. 2 hauetako bat aukeratu dezake. Praktikun 3, laugarren mailan, agertzen da, eta ikusten duzuen bezala, 18 kreditu, akreditaje handia dauka, pasatzen dira aste dexente praktikumean, eta bukatzeko aipatu dugun azken urratsa gradua mailerako lana da. Hau ezinbesteko urratsa, lan garrantzitsu bat, idatzizko lan bat, gero epaimahai baten aurrean defendatu behar dena. Lan merkatua, galdera interesgarria, ezta? Ziurazki galdetuko diozue zuen buruari, lan merkatua nolakoa den, hezkuntza graduak ikasiz gero, aurrezkuntza, lehen hezkuntza ikasiz gero, non egin dezaket lan. Argi dago, biderik naturalena edo irterarik naturalena dela ikastegia, hezkuntza ikastegiak, eskolak. Baina, mentzioen bidez, profesionalizatzailea, heziketa fisikoa da profesionalizatzailea, hor irekitzen dira bide berriak, eskola batean izan zaitezkete heziketa fisikoa ematen duen irakaslea, atzerriko hizkuntzan, gauza bera, musika hezkuntzan, hezkuntza berezian, egia da, eskolez gain ere badaudela beste espazio batzuk, espazio interesgarri batzuk, inkluso ospitaleak edo gartzeletan ere daude hezitzaile taldeak, oso testu inguru ezberdinak, baina oso interesgarriak, ezta? Baina argi dago, biderik naturalena edo ehuneko altuena kokatzen dela eskolan. Ikasketak bukatzean ze aukera eduki ditzaket? Aukera ezberdinak daude. Aukera interesgarri bat bada beste gradu batzuetarako sarbidea egitea, eta beste aukera interesgarri bat, oso interesgarria da, master bat ikastea, masterretarako sarbidea. Nolabait zuen prestakuntza, zuen ikasketak osatzeko. Eta master, segun eta nolakoa den masterrak, eskainiko dizkizue, aukera ezberdinak, inkluso tesi doktoral bat egiteko aukera. Zein da aukera beste gradu batzuetarako sarbidea lortzeko? Lehen hezkuntza, adibidez, lehen hezkuntza eta heziketa fisikoa ikasi ondoren, honako hau ikas dezaket. Ikas dezaket jarduera fisikoaren zientzien eta kirolaren gradua,
Hau da, oro har zuek segurazki ezagutzen duzuena IBEF bezala, terminologia popularra edo jarraituz, baina, bueno, izen espezifikoa da eta izen zuzena da jarduera fisikoaren zientzien eta kirolaren gradua. Hori ikas dezakezue edo egin dezakezue lehen hezkuntza eta heziketa fisikoa minorra ikasi baduzue. Eta kasu horretan, egin beharko zenukete 90 kreditu. Jarduera fisikoaren graduan. Horrek gutxi gora bera urte terdi gehiago suposa dezake, ez? Beste urte terdi batean, lortuko zenukete beste gradua. Baina, bueno, hau sarbidea egia esan momentu hontan ez da erraza. Ikusten duzuen bezala, 15 plaza eskaintzen dira, eta, bueno, abantaila bat bada ez dela froga fisikorik egin behar. Beste aukera bat, aukera interesgarri bat, lehen hezkuntza ikasi baduzue, egin dezakezue beste gradua, aurre hezkuntza, edo aldrebes, aurre hezkuntza ikasi baduzue, aurre hezkuntza ikasi ondoren, kuadro laranjan ikusten den bezala, ikasi dezakezue lehen hezkuntza. Bi kasuetan, logikoa denez, kreditajea berdina da, 90 kreditu, eta hori labur bilduz, horrek suposatzen du gutxi gora bera aipatu dugun denbora, urte terdi. Beste urte terdi dedikatzea, beste gradua eskuratzera. Bueno, indikadore interesgarriak ja bukatze aldera, lan merkatuari begira zer? Bale, orain dela gutxi jaso ditugu, azken datuak, horre logikoa denez behar dira azterketa sakonak, eta momentu hontan hor ikusten dituzuen azken datu horiek dira 2016koak, laneratzeari lotutako datuak. Eta, lan txertaketari dagozkion datuak, egia esan nahiko onak dira, esango genuke, oro har oso onak direla, ez? Aurre hezkuntzan hitz egiten ari gara, ehuneko 79az, lan txertaketa egokia eskuratzen dutenak, eta lehen hezkuntzan ehuneko 81. Hau ideia bat egiteko argi dago, momentu hontan irteerak ez direla txarrak, ez gaude momentu txarrean, hau logikoa denez aldatu, oso aldakorra da, datuak aldatu daitezke urte batetik bestera, baina momentu hontan daukagun nolabait Eusko Jaurlaritzatik eta jasotzen dugun feedbacka bada behar direla maisu maistrak, jubilazio asko egoten ari dira, eta horre kubritu behar dira plaza horiek guztiak, ez? Masterrera sarbidea, hau ere oso interesgarria da, orain ez gara honetan geldituko, baina, badago psikodidaktika masterra, badago bigarren hezkuntzako masterra, bere momentuan, interesa edukiz gero, honen inguruko informazio guztia eskainiko genizueke, eta norbaitek interesa badu momentu hontan, gure fakultateko webgunean begiratzea mentzen dio, eta edozein galdera, lasai asko galdetu dezakezue. Bukatzeko, gure aldetik, egia da, hasieran aipatu dugun bezala, COVID egoera hontan, ez dakigula, hainbat gauza nola gauzatuko diren, egokitzapenak erabat beharrezkoak izango dira, baina, gauzak ondo bidean, oso gomendagarriak dira ateirekien jardunaldiak. Dakizuen bezala, orain momentu hontan, orientazio prozesuan murgilduta gaude unibertsitate orientazio ferietan, azoketan, eta martxogaldean beti egiten dira ateirekien jardunaldiak. Orduan, hemen gomendatzen da, erne ibiltzea, laster informazio gehiago eskainiko da, eta EHUko unibertsitateko webgunearen bidez, honen inguruko informazioa jarraitzea, ez? Ze horre esango da, nola egingo dire, espero dezagun, egoera ondo egotea eta ea aukera dagoen bisita batzuk egin izateko, edo igual guztia telematikoa izango da. Momentu honetan egia esan, ezin dugu ziurtatu nolakoak izango diren ateirekien jardunaldiak. Baina, gure gomendioa da, erne ibiltzea eta jartzea esan bezala EHUko webgunea. Eta gure aldetik, hauxe eta guztia, nahiko modu laburtuan azaldu dugu, logikoa denez, edozein zalantza, edozein kezka, edozein behar edukiz gero lasai asko
idatzi dezakezue edo deitu dezakezue fakultatera, eta gure aldetik zinez eskertu nahi dizuegu aurkezpen hau entzun izana, eta zinez espero dugu lagungarria izatea zuen etorkizuneko erabakia ahalik eta ondoen hartzeko. Eskerrik asko eta ondo segi. Gero arte.